Arratsaldeon. Osoko bilkurai hasiera emateko nahi hortanak eta jasota askazue. Orduan, zuzenean lehenbiziko puntuaren hasiko gineake. 2019ko ondoren emeretzian egin genuen osoko bilkurako akta onartzia, esango litzake. Hala, badagokit jo. Karamatek ezabait gehitu, kendu, aldartzeko proposamenik baldin badauka. Orduan, aurreko osoko bilkurako akta onartutzat ematen da. Bigarren puntua, azkenean berri ematea bakarrik. Aurreko legealditan inoiz uste egin izan dela, eta azkenean udal tramitaziorako azkenean hemen ordezkatuta daude bi indar politiko, eta gauza ezberdinetara normalean beti indar politiko hauetzak udal taldea osatuta eduki izan ohi du. Orduan, ez dakit, arrazoi ezberdinengatik, hemen zu hori ez da egin, legaldutan hori baina egin, eta beste gara esan, tramitazio egin, hartaka, hemen zestuko osoko bilkuran ordezkatuta dagoen bi indar politikook udal taldea osatzeko tramiteak egin dira, eta beste gabe horren berri ematea. Erantzian, zestuko udaletxeko osoko bilkuran udaletxean ordezkatuta dagoen bi talde politikook udal talde propio izango dira. Zestuako Euskal Herria Bilduren udal taldea eta zestuako Euskal Herria Jeltzalearen udal taldea. Orduan, hau beste gabe egin den tramitea da, eta berez hau legealdi hasierako osaketako plenoan egin beharko litzake, ez dakizatik, aurreko bidea dutan egitzen egin, baina logikoena da, hau legealdi hasieran egitea dagoen, baina egin da gelditzen da, eta beste gabe bigarren puntua hori izango litzake. Hirugarren puntua pasata, zinegotzien asistentzia eta esleipenen ordainketan inguruko eredu aldaketa. Egia da, zestuako udalean eredu jakin bat onda, eta eredu hori izan asignazio personaletara bideratzen zen, talde politikoei bideratutako diru guzti hori, asignazio eta dieta kontzeptutan, aurrekontuan, 2008ko aurrekontutarako negoziazio prozesuan puntu honekin hitz egin izan dugu, mahai gaineratu zan, eta egia da, lehendik ez dakik guzti arrazioengatik zestuan talde politikoei asignazio zuzenik egitzailean bideratzen, eta orduan guk hori aldatzea proposatzen dugu, EH Bildutik. Aldaketa hori proposatzeko arrazoiak bat kudeaketa. Lehengo sistema, azkenean dieta personalak, hemen azkenean ereduak dira, gu beste eredua daukagu, eta guk udaletik jasotako dieta horiek azkenean indar politikoari bideratzen dizkio, baina esan edet beste dieta personalak zian, eta dieta horiek gero kudeatzeko orduan, eremu teknikotik ere esatezitzaigun oso desordenatua zala, batzorde guztitako asistentziak kontrolatu behartzialako, plenotakoak, gero baita ere asignazio ezberdinak zian, batzordekoak izan, plenokoak izan, eta hori pentsatu genuen edukiena odana ordenatzia zala. Eta hau, ordenatzeko beste arrazoi bat da, indar politikoan finantziaziorako lege bat dago hortartian, eta hor kontuen auzitegiak ere, gauzak gero eta zorrotzago jartzeari ekin dio, eta hori guri zuzen egitzen zaigu, eta guretzako, kudeak eta errestendulako, eta gero, azkenean diru publiko zitzaiten ari garako, zuzenen azan, oain proposatuko duen eredu jartzia. Eredu beste gabe izango litzake, asignazioak, talde politiko bakoitzak dituen zinegotzi kopuru bakoitzeko kopuru bat, guk planteatzen dugu, beste ikusi dugulako, zestuaren baina berdineko herri ezberdinetako aktetan, euroko asignazio bat, eta zinegotzi kopuru bakoitzari euroko asignazioa ezarriaz, hori 12 hilabetetan biderkatuta, hori, ekarpen hori egingo litzaioke,
indar politikoari. Hau da, kasu honetan, EAJ udaltaldeari eta Euskal Herria Bildu udaltaldeari. Eta gero, bestetik, ekarpena, hau da, gobernu arduretan, ekarpenak, badakizu hemen, dedikazioekin gaudenak, dietarik ez dugula kobratzen, ez ditugun ardura edo batzorde gurutzengatik, eta orduan, dedikaziotik kanpo dauden zinegotzi batzorde buruen kontzeptua, hori lehen bezala ustea pentsatzen dut dela egokiela. Orduan, hor ere izango litzake lehengo kopuru berdina, hori duta, 1.500 euro, eta hori bideran babi eginda, hor kopuru batzuk atatzen dira, eta kopuru horiek, aurreko urtetako kopuruak behiratuta, arrazoizkoak diala. Orduan, guk, aldaketa hau honeako dela, eta, fiskale doitu egiten dula, hemengo kudeaketa, eta beste guk aldaketa hori da, mai gainean jartzen dugula. Eta hau pilonotik pasa gara, eta hau bai buskatu egin behar dela. Kopuru aldetik arrazoi da, ez da aldaketa aldetik. Honen atzian aurrekontutako negoziazioetan planteatu den dut talde politiko bakoitzari barren funtzionamenturako kopuru bat ezartzea, hori egon ginen, bilera eguti dut, alkateekin ere, eta nonbait abstentzioakin kastigatu edo organizatu egin da. Kopuru aldetik eta gestio aldetik segurazki errexagoa da, arrazoi dizuen, ondo, baina beste helburu hori ere batzauka gure iniziatibak, ez dugu gartuko. Orduan beste boskatu ingo dugu. Proposamena onartzearen alde, proposamena onartutzat ematen da, eta operantzean asignazio sistema aldatuko da, eta hemen planteatzen da sistema hau zarekoa. Laugarren puntua pasako gara. Laugarren puntuan ere, eta udal ekonomiaren zerikusia dauka, eta batez ere dedikazioa daukaten zinegotzien dirusariekin. Guk eta Euskal Herria Bilduk irizpide jakin batzuk ditu, taula batzuk ditu, eta guk soldategin nahi gustatuko litzaidake, akordio lokor bat egotea, soldategin badakizue, gure ikuspegia zein da, eta beti, zestu amakarik askotan, alkatetza EH eskutan dagoenean, soldata gure ustez duinak jartzen ditu indarria, eta Euskal Herria eskutan dagoenean, soldata igoera gauten da. Naiz ez da behortan sartuko, baina nahi nezen egitena da, guk irizpide batzu dauzkagula, eta irizpide horien arabera, legealdi hasieran ezarri zian, aurrengo plenoan, soldatari jaitsi egin zian, eta esan behar da, EH Bilduren irizpideen arabera, alkateen soldata taula bat dago, eta gero, hemen dedikazio erenean ere, bi zinegotzi den soldatak soldataren arabera jarri zian. Hor, EH Bilduk soldata taula horiek gainditzen dian diru kopuru hori azkenean EH Bilduren azkenean eredu bada, Podemos egantzeko eredu dauka, kaja orokorrera joaten da, eta guk kasu honetan hau dena egokitzea tokatu da, 2008ko urte hasieran, eta guk egingo duguna izango da, dedikazio erenean dauden bi zinegotzien soldatak jetxi. Arrazoia da, gure iritziz, txortegi publikoari, zestuko publikoari mesede egin nahi diogula, eta maila batean, zinegotziak eta zintzotasun guztiekin, zinegotzien soldata oinarria, alkatearen soldata oinarriaren arabera jarrietan nola zegoen, eredu ezberdin daude, zinegotzien
kopurua bajuagoa dalako, egiten dugu egokitu, eta hasieran ere aurreko legealditik diru sari horiek jetxi indagen ditu, baina ere egiten dituguna da, bizi negotzienak, dedikazio erenean duen bizi negotzienak ere, jetxi eta gure taularen arabera jarri. Azkenean da, du indar politiko bezala ditugun erizpideen arabera jokatzen dugu, iruditzen zaigu baina zinturtasun publiko osoari ginen jokatu pako eta erabakitago erizpidea diala, eta maila batean, sortegi publikoari sortzearen errespetu batik egiten dugu hau. Orduan, hau ere bozkatu beharrekoa da, eta beste neurri bat plantatzen duguna eta bozkatu behar dena baita. Orduan, inguruan ez dago ez esateko, proposamenaren alde, proposamenaren aurka, abstentzioa, eta aurka bozkatu izanaren argumentazioik ez dezute, mai gainean muta bere, edo? Ez da osan berri. Ados. Orduan, onartu zate baten da, proposamen. Bosgarren puntua batzorden egokitzapena izango ditzake. Eta, legealdia hasieran baita ere, aldaketa batzuk planteatu genituen, gure iritziz eguneratu beharra zegoelako, udalaren antolaketa. Eta, orduan, beste gabe da, eta hau ere, ez dago bozkatu garrik, hau azkenean, piskate alkate ebazpen bezala, guztu zuzenena eta gardena peloti pasatzea dela, horra eta bere garean planteamatu batzuk egin genituen, segatu ginean, batzorde burutzak eta barrak, piskate Euskal Alderdi Jeltzalearekin, oposizioarekin hitzartzen eta bat, udala osatu zen bezala, batzorde burutzak ere antolatu zian, eta, iruditzen zaigu gaur egunean, katxo bat egitea, Euskara eta Hezkuntza batzordea sortu zen, eta batzorde horri gehitzea komunikazioa. Iruditzen zaigulako gaur egunean, gizarte honetan azkenean, eta erakunde publiko bat geran momentutik gardentasuna eta informazio guztia herritarren esku jartzeko ahalik eta lehinek ondienak egitea komenigarria dela, eta orduan komunikazioa gehitzen dio Euskara eta Hezkuntzari, eta gero egingo dena izango da batzorde burutza aldatu. Pentsatzen dugu, kasu honetan ere Euskara eta Hezkuntza batzorde burua Aitor zan, Gazteria eta Kirola Jaiak batzorde burutzarekin batea, eta iruditzen zaigu, pixka bat kontuan hartuta batzorde horrek pixu gero hartuko dula, eta gero nirea dedikazio erenak dagoela, azkenean momentu honetan, ia baita ere batzorde hortako kide, baina nuke aldaketa, batzorde buru nerea jarriko genuke, eta Aitor pasako ditzake batzordeko kide izatea. Aldaketa hori da, batzordeari komunikazioa gehitzea eta bestetik batzorde buru aldaketa. Orduan hau, beste gabe, mai gainean informatzia da, eta ez da bozkatu berri, eskatian alkale erabaki bada. Orduan, aurrerantzean batzorde hori Euskara Hezkuntza eta Komunikazioa batzorde izatea pasako litzake, eta gero, idazkaritzatik aldatu egingo da batzorde buru. Eta, bideo batez honek ere, ekonomikoki, udalari, batzorde buru dedikazio erenak indagoen zinegotzia izateakin, batzordegi publikoari ere, mesedetxo bat egiten zailo, ezta? Eta hau bozkatu benek ez da honez, 6. puntuan, urtarrailan 30 dituta dagoen greba, usatuko, garen inguruan, EH Bilduk mozio bat sartuta dauka, eta izango litzake mozioa irakurri, eta mozioen inguruko edukinaz, eztabaidatu eta gero bozkatu egingo duke, nereak irakurriko du mozioa. Duela 6 urte, sindikatu eta erabide sozialetik herritarren eskubide sozialak biltzen dituen karta osatu zuten, prozesu parte-hartzaile baten bidez. Geroztik, eskubide horien aldeko ekintzak antolatu ditu. Bestetik, Hego Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak 2 urte daramatza pentsio duinen alde astero mobilizatzen.
Bide horretan, pentsioen eremuaz gaindi modu zabalagoan planto egiteko beharra plazaratu dute, euren aldarrietatik harago joateko asmoz. Orain, aipatu planteamenduaren harira, mugimendu bien arteko konfluentzia gertatu da. Pentsiodunen eta Euskal Herriko eskubide sozialen kartaren arteko alegia. Lan baldintza, pentsio eta bizitza duinaren aldeko borrokari aurre egiteko. Konbentzimendu hirukoitz batek batu ditu. Batetik, pentsioena denon afera dela, oraingo pentsiodunena naiz etorkizunekoena. Bestetik, lan baldintza duinen aldeko borroka ezinbestekoa dela. Azkenik, eskubide sozialak bermatu behar direla. Finean, bestelako eredu sozial eta produktiboa eraiki behar dugu. Bizitza duinak erdigunean jartzeko, zaintzari eta planetaren jasangarritasunari lehentasuna emateko. Ezarriak dituen ardatz nagusiekin bat egiten dugu, alegia. Aberastasunaren birbanaketa, sektore publikoaren lidergoa, eskubideen unibertsaltasuna, euskararen normalizazioa, lurraldeen arteko oreka zein jendartearen beharren araberako antolakuntza, lehen sektorea, azpiegiturak, merkantzien eta garraio sektorea. Horregatik, Euskal Herriko Karta Sozialak pentsiodunen mugimenduarekin batera adostu duen aldarrikapen taularekin bat egin da, ondorengo ebazpen proposamena aurkezten dugu. Horiek horrela, zestoako udalak, lan, pentsio eta bizitza duinaren aldeko grebari atxikimendua adierazi nahi dio. 2. Lan, pentsio eta bizitza duinaren aldeko greba egin ahal izateko erraztasunak eskainiko dizkie erakundeko langileei. 3. Euskal Herriko Karta Sozialak pentsiodunen mugimenduarekin batera adostu duen aldarrikapen taularekin bat egiten du. Eta horregatik, lehenengo, Madrilen osatu berri den gobernuari eskatzen dio, 2011 eta 2013ko erreformetan onetsitako pentsioen murrizketak indargabetzea. Zapateroren eta Rajoyren lan erreformak bertan behera uztea. Presazko izaeraz, gizarte segurantzaren eta enplegurako politika pasiboen gaineko eskumenak transferintzea. 2. Eusko Jaurlaritzari eta Nafarroako gobernuari eskatzen die, 1.080 euroko gutxieneko pentsioa ezartzeko neurriak presazko izaeraz ezar ditzatela. Hileko 1.200 euroko gutxieneko soldata ezartzeko neurriak abiarazi ditzatela. Estatu mailako hitzarmenen gainetik, hitzarmen kolektiboen ultraaktibitate mugagabea eta herrialdeko hitzarmenen aplikazioa lehenesteko sustapen lana egin dezatela. Lan ikuskaritzako giza baliabideak handitzea, Europako Batasunekoekin parekatu arte eta lan istripuen eta laneko gaixotasunen aurkako ekintza planak abiatzea. Lan harremanetarako eta babes sozialerako esparru propioaren aldeko neurriak abiatzea. 3. Erkidego eta lurraldeetako gobernuei eskatzen die, gizon eta emakumeen arteko soldata arrakala eta pentsio arrakala amaitzeko neurri zehatzak aktibatu ditzatela. Enplegu egonkorra sustatzea eta kontratazioetako iruzurra zigortzea. Soldata gutxitu gabe, asteko lanaldia 35 ordura jaisteko neurriak abiaraztea. Bereziki emakumeei ezartzen zaizkien lanaldi partzial inposatuak ezabatzea. Zerbitzu publikoak garatzea, ezarritako murrizketak atzera botatzearekin batera. Kontratazioan, sexuaren, jatorriaren, ideologiaren, sexu identitatearen, aniztasun funtzionalaren edo ekonomia jardueraren araberako diskriminaziorik egingo ez dela bermatzea. Klausula sozialak ezartzea administrazioko kontratazio guztietan. Eta azkenik, zestoako udalean adostutako ebazpen hau, Eusko Jaurlaritzari, Nafarroako gobernuari, Gipuzkoako Foru Aldundiari eta Euskal Herriko Karta Sozialari helaraziko zaie. Zestoan, 2008ko urriaren 28an. Proposatzen duguna da, mozio hau, oso publikoak onartzea. Grebarako eskubidea, langileen interes eta eskubideen defentsarako ezinbesteko herramientak gisa ikusten dugu. Baina iruditzen zaigu erabaki hau erabat individual izan behar duela eta inongo erakunde publikoak ezin dutela horrelako atxikimendurik esprezatu. Errespetatu, bai, inongo zalantzarik gabe. Hau esan da, azken urteetan ikusi dugu nola SMI, salario minimo interprofesionala, nola 695,5-etik 900 igo den Europak ala gomendatuta. Gogoratu behar da, ezarpen hauen eskumena lan, migrazio eta gizarte segurantzaren ministerioari dagokiola. Beraz, gaur gaurkoz, ez da Eusko Jaurlaritza, ez da Nafar gobernuaren eskumena. Beste gauza bat da, errealitatea aldatzea eta horretan dago lanean Eusko alderdi jeltzalea. Gure alderdia sinetsita dago, autogobernu gehiagorekin, gizarte ekonomiko eta sozial babeatzen dugu. Horretarako dauka gizarte segurantzaren eskumena eskatuta Espainiako gobernuan. Eta besteak beste, horretarako onartu dut Pedro Sánchezen izendapena estatutu berekin dakartzen eskumen guztiak gurekin izan ditzagun.
Honekin, gizarte segurantzaren kudeaketa egokierekin ahalbidetu dugulako gure euskal gizartearen babes soziala eta ongizatea alor guztietan. Eta amaitzeko, greba eskubidea ondo dago. Kontzientzia kolektiboa astintzeko balio izaten du eta errespetatzen dugu. Baina, erakunde moduan eta alderdikide bezala ez ematen dugu mozioa. Bueno, hemen dagoen ikuste pare bat, ez? Eta, bueno, ez gara, ez da teknikotan sartuko. Hor, azkenean nahi gainean proposamen bada, eskumenak dira, baina, egia da, borondate politikoa egon ezkero, pentsio minimoak 1.080 eurotan jartzeko ahalmena, bai Eusko Jaurlaritzak eta bai Nafarroko Gobernuak badaukatela, beste oinarrizko diru-sarrerak bermatzeko kontzeptuari gehigarriak jarri da. Borondate politikoarekin hori posible da, naiz segurantza sozialaren eskumena estatuak eduki. Baina besteak beste, museo honetan eta bai pensionisten mugimenduak eta bai Euskal Gehiengo sindikalek ere egiten duen eskaria da bat Euskal Marko propio bat eskatzea eta aldarrikatzea besteak beste geuk ere eskumen politiko gero eta handiago ukitzeko, eta hori ere eskari hor dago. Eta gero da beste eskari orokor bat ere, eta greba honek eta aitortu behar dago, eta hori gehiago sindikalak ere adierazten du, greba hau greba politikoa da, baina greba politikoaren atzean azkenean dago pertsonen ongizatea. Eta pertsonen ongizateak zertik ze, azkenean gure belaunaldiak geuk ikusi dugu hemen azkeneko hamarkadetan zer gertatu da. Bere garaian gure gurasuak maila batean lan kontratu finkoak ezagutu izan ditugu, gaur eguneko belaunaldi berriak bat dakate segulako desegonkortasun laborala. Ez dakitan urtea amaituko duten lanian edo langabezian. Kasi lan finkoa edo kontratu finkoaren nolabait esateko garai bateko eskubide hori erabat dikutera joana dago. Gero dago sekulako desoreka soziala. Hau da, eta hau ere dia datu ofizialak. Aberatzak gero eta aberatzago dira, eta porreak gero eta porreago. Eta beti esan izan den, gizarte ongizatea klase ertain baten indarrarekin eta eros ahalmenarekin neurtzo baldin bada, hori dana da puskatzen. Eta hor, datuak daude. Eta gero, dagoz asko, eta bestakit aurreko astean prentsan agertu zen, Bizkaiko ogasunak emandako datu bat, 1.500 milioiko diru kopurua dago Suitzako bankutan eta esaten zuten era legalian dago, diru hori nun generatu da. Diru hori, aberastasun hori nun generatu da. Datu bat, Gipuzkoako Foru Aldundiaren urte osoko aurrekontua da 900 milioikoa. Datu edialako. Gero esaten da, dirua badago kontua da, aberastasuna dagoela, gaizki banatuta. Eta gero baita ere, datuak dira baita ere, altxortegi publikoarekin zer gertatu da. 2007ko datuen arabera, altxortegi publikoan, hau da, diru publikoan, kapitalaren sarrerak zian eguneko 17koak, eta langileen, hau da, langileen errenta aitorpenetik, langileen, esan dezagun, zergetatik sartuta diru kopurua, zan eguneko 12koa. Bueno, pues 10 urtean, krisi horrek zein du, hori inbertitu. Eta gaur da eguna, azkenean, altxortegi publiko guztia, nolabait esateko, publiko guzti horri egiten dion ekarpena, langileen portzentaia altuagoa dela kapitalaren portzentaia baino. Orduan, hori da seguelako injustizia soziala. Eta gero, esan behar dugu, hemen eskubide batzuk, garai bateko eta gure aurreko belaunaldien borrokari esker lortu ziala eta eskubide guzti horiek ikuaztela ikutarat. Hori geuk ikusi dugu. Bai, langabezi prestazioetatik hasi, bai, lan egonkortasun bat edukitzeko eskubidera jo. Orduan, kontua da, hemen borrokari gehik espaldi bada, eskubide guzti horiek galtzen joango gehala. Eta borroka egin dara, eskubide horiek eskuratzea kostako egiten da. Kontua da, borrokari egin gabe, ez dala ezer gortzen alderan zizkaldu egiten da. Eta gero beste kontua da ere, erakunde publiko, eta kasu honetan udalak ere gure irintziz implikatu egin behar du. Udalak eta erakunde publiko batek egoera honen aurrean ezin du ikuspegi edo jarrera neutral batekin gelditu. Azkenean gu ere langile ehalako, eta gu ere azkenean herri hontako gehiengo, hau da langileen ongizatearen alde
egon behar dugulako, eta hori bultza behar dugulako. Orduan, Euskal Gehiengo Sindikalak, pensionistak eragile bezala, sortuan, mugimendu horrek, bultzatzen duen greba horrekin, uste dugu arrazoiak sobran daudela, Iru Zoritxarrez greba batek hau ez duela konponduko, baina, segurako premia dago hemen, galdu ditugun eskubide guzti horiek indiketak gehiago galdu ez ditzagun, borroka egiteko, eta udal bezala plantatzen du, greba honekin atxekitzea, esan baita ere, udaletxe honetako langileek egindako batzarrian, hau batez greba egitea erabakita dagoela, eta iruditzen zaigu, egun politikoan ere, marrazio egin bat egin da, udaletxe bezala ere, osoko bilkura honek, zuzena, greba horrekiko atxekimentua adieraztea. Besterik ez bada, bozkatuko dut. Zatinen duke, bigarren puntua, zertan datzen. Mozioaren bigarren puntua. Da, aldarrikapen taula bat, Euskal Herriko Karta Sozialak eta pentsioen mugimenduak. Bigarren puntua, udala elkarkideko langileak erraztasunak ematen ez da, bigarren puntua. Bigarren puntua, plenoko, bigarren puntua, erraztasunak eskaintzea. Irakurri jakiteko dena. Lan, pentsio eta bizitza duinaren aldeko greba egin ahal izateko, erraztasunak eskainiko dizkie erakundeko langileei. Bai, hori zertan datza. Zertan datza? Zer erraztasuna. Erraztasuna da. Erraztasuna emango itxu. Bale, eta hori zertan datza. Erraztasuna ematea, bai, oso polita da. Baina zertan datza, azken fina, praktiko. En lo praktiko hori da, beste gabe, hau da erakunde publikoa. Erakunde publikoen zuzendaritza da osoko bilkura. Orduan, bertako langileak, esaten den bezala, erakunde honen zuzendaritza politikoari dagozkio. Kontua da, langile, kasu honetan erabaki duten bezala, gehiengoz greba egitea, udal honek greba egite hori, erabaki hori erraztu egingo dula, eta ez dula inolako legez udal honek badauka ere greba egiteko erabaki hori hartu arren, zailtasuna jartzeko badaukago aukera edo almen politikoa. Kontra egitea da? Orduan da, baina... Greba egiteko erraztu emango dizu. Ez que hori normala da, kontrakoa ezin dugu egin, Mikel, no me estás diciendo nada. Niri, bitxatez. Zerbitzu minimo badazkizu zergen adibidez, ez da? Legalki daude gauza batzuk, udalak, beste kasu batzutan, eremu pribatuan, patronalak eukidezakeen bezala, baditu, neurri batzuk, greba hori, maila batean, nik esango nuke, oztopatzeko. Oztopatzeko greba hori eguneko gunean egin ez dadin. Orduan, bigarren puntu hortan, esaten dana, da, udal honek erraztasunak emango dizkiela, langileek hala erabaki dutelako, greba hori eguneko egunean egin izan dadin. Beste gabe, hori da. Gero, badakizue, legez dago ere esango dut, legez, udaltzainek, dedokatu daukate greba egitea. Greba egitea. Orduan, Javi, utzi oso bukatzen. Hau ere igual mai gainean jartzen informazio bezala, adibidez, udaltzainak legez, badakizue, azkenean polizialea badago, onartu bereana, eta estatuko seguridade korputzean inkluitzen dira baita ere udaltzainak, gari bateko aguazilak ez, baina aguazilik ez dakau, ez dago ino, legelariak ez duelako aguazilik aintzat hartzen, eta mai gainean, zestuan, beste herri batzutan, udaltzainek ere greba egiten dute, baina kontua da, udaltzainek mai gainean jartzen baldin dute, idatzi bat, non esaten duten, ez lege honen arabera ezin dut greba egin, estuko kasuan hori gertatu da, eta guk ezin dugu behartu, normalagan bezala, naiz langileen ematean, eta lotesile baten greba egitea erabaki, hori errespetatuko da jakina. Baina ez nekin, mugari gabe, zerbizio meni gabe, hori da. Bueno, buscatu dugu orduan. Mozio
mozioaren alde? Aurka? Abstentziorik ez dago. Mozioa onartutzat ematen da, eta orduan esan beharrek ez dago, udaletxe hontako langile bezala, dedikazioan dauden ardura publikoa dauzkagun ardura honi ere, soldatatik, egun horretako kopuru kenkari berdin aplikatuko zaigula, eta udaletxe bezala ere, ardura politiko bezala, gehiengo sindikalak eta pensioniste ditutako mobilizazio guztietan parte hartuko degula. Langile guztiekin batea, esan da bezala, borrokari gabe jai dagoelako eta galdutako eskubide horiek berreskuratzea ez dalako aukera bat, obligazioa da. Urrungo puntu pasako gara? Bukatzeko goina aukera edo bukaeran ez dut pasako dira. Arratsalde on da eskerrik asko aukera emateagatik, badaezpada luzatzen dizkizuet arazoiak eta aldarrikapen taulak. Ze esan berrekoa ondo azalduta utzi dute, bai batek eta bai bestek. Eta 11 arrazoi daudela esaten baldin badure, nik baten bat, bakarren baten, eta burunduko dizuet, bai? Esan bako denak esan daude. Greba komitean izenean ator eta beste gabe esatea gizarte jasangarriago bat nahi dela azkenian, orekatsuago bat, jasangarriago bat, uste esan betela, baina zatik ez, basuriantxoago bat ere. Ez ditugu ulertzen hainbat jarrera, ez? Baina besterik gabe, esan greba honen arrakastaia ziurtatuta dagoela, bale? Eta sestuan ere, jundan 2 hilabetetan buru belarri aritu gehala, bai eragile sindikal eta sozialen arduradun bezala, baina baitaren norbanako desente ere ibili gehala, greba honen arrazoiak ez gaiten. Orduan jakin, herriakin on gehala eta oso harrera ona izan deula, bai merkatarilekin, bai gutxieneko zahonetan nintzat. Eta esan dizuet, ordazkazu aldarrikapen taulak, aipatu dituzte, gutxio edo gehiago, eta nire aldetik behintzat esatea, espero gendula erantzun hau ere, baina ez naiz sartuko horretan, ze grebak garrantzi gehiago dauka, ikanik bai? Orduan beste gabe esan, herrian sekulako egitaragoa dakaula antolatuta, eta segidan luzotuko izue, baina 8etan ja kale jira bat egingo genuke pixka bat pikete informatzaileak bezala. Ondoren 10etan 11etakoa egingo genuke, ze 12etan Donostira manifestazioa deituko genuke. 11etakoa kolektiboa izangoa eta norberak aportatzen duenan arabera izangoa. Orduan, Donostiko manifestazioa 12etan da, baina zutabetan oinarritzen da. Eta hor suposatzea, eragile danak erean izango gara, sindikatu. Eta orduan, zutabiak dira antiguotik, eta beste 2 zutabe, baina juntatzen dira gaimuntzan, antigua, Artzainonean, hori da, Artzainonean hasten da manifestazioa. Horretarako informatzen nahi geha autobusen zerbitzu minimoaketaren nola dian, ze bestela norbanakoa ikusten zaio libre jurnalizatea. Ondoren handik bueltan, lauterritan dokumentala emateko asmotan geha, ze bizitzak erdigunean jartzeko garaia da, dagoenekoz, sobran dute nire hitzak, baina bizitzak erdigunean jartzeko garaia dan hontan, dokumentala ere, pixka bat, nosotras mujeres de Euskalduna izangoa, danok gogoan daka Euskaldunen gatazka, eta 6etan txokolata bat izango zen akupetan, bakoitzak aportatzen duenarekin, eta ondoren 6etan egingo genuke ekitaldia, jakin, erdigunean dauden bizitza horien testigantzak izango diela, ekitaldia, eta ondoren manifai nahi dela. Txakatzen duzuten guztian, jakin oso herritarra aterako dela greba, eta oso politiko sindikalare ez esatagatik. Eta eskerrik asko, aukera emateagatik. Zuri eskerrak eta, esan dakoa, Bilduko kideok ondo izango dituzuela. Ikusiko gara oso, osteguna. Zazpigarren puntua pasako gara. Badadea aurreko legealdian martxan jarrita herriantolaketako plan orokorraren prozesua martxan dikoa. Hor,
aurrerakin egin zen, parte hartze prozesu utxo bat ere bai, eta, kontua da, azkenian aurrerakin dokumentua bukatzea iritsi gehala, eta orain momentu honetan, osoko bilkuratik pasabako genukela aurrerakin dokumentuaren onarpena. Orduan, onarpena guta geho, pentsatu dugu, epeek, azken udalak erabaki behar dugu dira, baina bilabeteko epe batean jendaurrean jartzea, dokumentu aurrerakina bea, eta gero, fase hori bukatuta gero ja, beste prozesu parte hartzen bat martxan jarriko genuke, eta pasako bainaki urrengo fasea. Hau, luze edijoa, luze egungo da, esan izan dugu, baino gehiagotan, herriko hainbat proiektu eta hainbat gauzatzeko orduan, herria nahiko, 96ko arauak oso, erabat agortu nola dauden, hipoteka eta oso baldintzatua dagoela zestua, gauza egitera orduan, eta orduan luzeetuko gara, uste eta legaldi hau eta legaldi honetan gaigean, honen onarpen definitiboa gozatzeko, helburu hori da, nik uste kostako da, eta fase horretan izango ditzake, aurrerakin dokumentua gaur legaldi honetan, eta osoko bilkuran aurrerakina onartzea. Eta gero hor dokumentu honetan eta azkenean plan orokorraren baitan dago beste arlo bat, eragin linguistikoaren ebaluazioarena, hor dekretu bat atera zan dela gutxi, legebiltzarrak onartuta, 2 hilabete inguru, eta azkenean dekretu horrek baldintza batzuk jartzen zizkinen, udaletxeei, eta baldintza horietako bat zan, azkenean eragin linguistikoaren ebaluazioaren metodologia, nolako izan behartzun, arautzu ezun, metodologia hori jarraitu du udalak, nahiz gut lehenagotik hasita egin den lan hauekin, eta orduan esan, fitxa gehigarri batzuk egin diala, pixka metodologia hori onartuta eta horren arabera, eta orduan gehituko zaizkiola. Hau batzorretatik pasada, egin dugu, gaur izango litzake ja osoko bilkuran, hala onartutzat ematia, 2 hilabetean jendaurrean jartzea, eta gero ja 2 hilabete pasata geho, horregakina ja onartutzat emango litzake, eta hasiko minake urrengo faseak. Orduan beste gabe, boskatu inbeko genduke, orduan antolaketako plan orokorraren aurrerakin dokumentu onartzearen alde. Hau batez onartutzat ematen da aurrerakin dokumentua. Sortzearen puntua, hau gehiago da, mai gainean jartzeagatik, hau ez da tramite eta ez da busketa ala pasako. Hau, bai justu gero izan sozioekonomia batzordea egin dugu, gaurkoan ogasun batzordea ere bai, eta horre mai gaineratu zen gaia, azkenean da, Iraurgi Berritzen eskualdeko garapen agentzia eta Zestoako udalaren arteko lankidetza hitzarmena eguneratze bat. Eguneratzea zergatik, historian, aurreko hamarkadetan ere, Zestoak Erdiko instituzio ezberdinekin harreman gora beratxua izan du, garai bateko Iraurgi Berritzen, eta aurreko legealdian, Zestoa Iraurgi Berritzeneko esan dezagun osoko kide izatera pasatzen. Eta horrek jakina ekarpen ekonomiko bat suposatu zuen, eta ekarpen ekonomiko hori izan zen askoiti eta azpeitiko ekarpen proportzional berdina. Horreko legaldian eztabaida batzuk izan genituen erabaki horrekin, eta legaldi berrian Iraurgi Berritzeneko administrazio kontseiluetan Zestoatik gaia jarri izan da, azken finean, Zestoa Arrontzako Iraurgi, azpeiti eta askoitiko kontu bat izan dalako, azkenean izena da, izena eta izana da gizua, askotan lotuta egoten diala, eta orduan, bere garaian ez alantza hundiek egontzian, baina ere bai, eta gero, bestia da, guk herri bezala, kostatik, 8 kilometrotara egon da,
eta Azkoiti eta Azpeitik osatzen duten 30.000 biztanleko potentzial demografiko hortatik beste 8 kilometrotara egon da, askotan estrategikoki gure kokapenik egokiena zein da ere, aztertzeko igual, irutzen zitzaigula udaletxe honek, hendik ez zula egin beharreko baina hausnarketarik egin, ez da. Orduan, prozesu hortan, badakizue, gauza batzutan gure indargunea da, gauden lekuan egotea, bestetik, 2008 biztanlegea, azaleraz Gipuzkoako herririk ondien eta guagea, eta horrek eskatzen du hausnarketa egun bat. Gure uste sondikan igual egin ez deguna. Orduan, gauza horrela, hau zuzendaritzan maigaineratu zen, iruditzen zitzaigula guk egiten genuen ekarpena Azkoiti eta Azpeitin parekoa izatea etzala justua, bestea, ikusi horrekin dulako guk herri bezala eta zestoa udalak ere, garapen agentzi hortan egoteari etekin ateratzeko gaitasuna hondikan, ez genuen kadago garbi zeintzan, gero ikusten genitu baita ere, hor bazeduela, agentzi horrek kudeatzen ditun arlo batzutan, eta hezkuntzaz ari naiz, hezkuntzan ematen duen zerbitzuak DDH-tik aurrerakoak dira, zestuan dago bakizue, zestuan hezkuntza sistema DDH-eraino artekoa da, ikusten genuen igual, Azkoiti eta Azpeitiren ondoan guk zerbitzu bat ez gendula jasotzen, zentro horik ez genukalako, egia da, zestuan, 12 urtetikan, arloa gerea ezik, 12 urtetik horako aurrak, Azpeitik pastela ikastea, ez da, arloa beko personera, orduan horre ikusten genuen, ez gina daiz, zerbitzu berdina jasotzen, Azpeitik eta Azkoitik ematea. Gero esan behar da ere, eta hau egin deu, zestuan, momentu honetan, beste herritan bezala, bigarren sektorea da, sektore ekonomikorik indartzuena, baina gure, esan dut, poligono industrial nagusia, esan zinean, arrua gehien dago kokatua, eta ikusi dugu baita ere, azken urteetan arrua beko poligonoak izan duen bilakaera, eta Azkoiti eta Azpeiti ingurutan dauden poligonen bilakaera, ez da berdina izan. Hau da, interesak medio, biztaneko kopurua medio, ez dakigu ze arrazoi ingatik, esan zinean poligonoa baino, gehiago garatu da, eta ja sartzea beste ere mugaten, badakigu hor ere udaletxe baten ahalmenak gehien muga ditula, baina, ikusten genuen, hori gola, osaketa egin beharra genukala, eta orduan da, lankidetza hitzarmen hori eguneratu egingo da. Hor, negoziak eta prozesu bat eman da, batetik, jakina beste bi udaletxetako alkateekin, bai Azkoiti eta Azpeitiko alkateekin, eta gero Irorbi Berritzeneko zuzendaritzarekin, eta lortu den akordioa izan da, 2021 eta 2022ko zestoako ekarpen ekonomikoa erdira gestea, zerbitzu guztiei, oen arteko zerbitzu guztiei utzita, ohartzea dago ere, azkenean, garapena bai diru laguntzak eta bai esan dezagun, erkidegoetako estrukturatze politiko guztian, garapen agentziak hartzen edian pisua kontutan hartuta, sortik kanpo kokatuta ere, hotza ondila ingo lukela kontutan hartuta, pentsatu dugu jarraitzea, baina betide, 2 urte ditan ekarpena zestoak erdira, ordaintzen dugun, erdi ordainduko genduke, 2021 batean eta 2023an, dara dakionun bezala, 2022an legealdia amaitzen da, eta 2023an ja, erabaki definitiboa hartu beharko genduke. Bai, ekarpenari buruz, eta hor mai gainean gauza asko jarri dira. Izenetik hasita, esan dezuet, posizioa igual tresno izan daiteke, baina gu zestu arrontzako iraurgi ez da gure gauza bat. Beste izen batzuk izan daitezke, burula erdia, izarraitz, ez dakit, bertzozaleek erniarraitz izenakin, nik uste da asmatu zutela, izen hori igual danok geure iken degulako, izarraitzen partea daukagolako, ernia ere bai, eta orduan, nik uste jakin behar dugula, 2 urte hauetan hausanketa hon bat egiten, eta gure kokapena aliketa, kokapenik onena izaten Urola Erdiko garapen agentzioetan. Eta bestetik baita ere, jakin behar dugu, maila batean kostaraino iristegea, Beduga komuntzio bazarra, desegin da da, baina gestuako parte da, eta orduan, jakin kosta Urolako mankomunitatearekin, harremanak izatea ezinbestakoa zaiguta. Gure indargunea hori izan daiteke. Gauza batzutan Urola erdiagia, baina beste batzutan ere kostak enea harremanak euskagu. Eta gure poligonoa ere gehiago kokatuta kostan, industria bazain naiz, Urola erdian baina. Orduan, nik uste, datu zen 2 urte hauetan,
lortu den akordioa egona da, beste ekonomikoak ere udalarentzako onuragarria dago, eta gero da, aprobetxatu behar ditugu bi urte hauek, herriko eragile ezberdinekin batean, gure kokapena zein da, eta bestetik baita ere horrelantzen egia, 2008-2030 bitarteko plan estrategiko bat, benetan hemen diran 20 urtera zestuan nola ikusi dugu, eta herri bidea herri bat bihurtzeko, eta herri dormitorio bat izan ez dadin, neurriak hartzeko ez. Neurriak hartzez balen baditu, bakigu, ze arrisku euskagun, orduan da, arriskoa eta aukera egoten dira, eta arriskoa gainitzeko aukera hildu gara dago. Orduan, ez dira gabe hau gaurko osoko bilkuran mahai gainean jartzea, hor azkenean txosten bat zirrogaratua dago, txosten hori zestuko udalak lideratuko du, administrazio kontseilura, eta han ja hitzartu da, askoitiko eta azpeitiko alkate egin eta udalekin, eta hori kontzaten. Beste gabe mahai gainean jartzen dut hau, batzordetan, bide batzordetan mahai gainean jarriana, eta osoko bilkuran jartzen dut, eta horretu honen inguruan, ez dut esan nahiko balu, edo marketan ematen ingo balu, nahiko balu. Beste gabe orduan, usten dut, abandarian sartuko da, eta etorkizunean hausnartuko dugu hau ere. Azkeneko puntua berez, eta hau egia da, gai ordenetik pasa egin zaigu, azkenean tramitea da, ogasun batzordean hau pasazan, hitz egin zen, eta beste gabe, egizu aurreko legealdi amaieran, kontuen auzitegiak Zestoko udalaren auditoria bat egin zula, txosten hori iritsi da, eta bestiak beste, hor, azkenean, erakunde publiko batek dirulaguntzak ematen ditunean, hau gero eta zorroztagoa da hon kontua da, baina lehendik ere, zinbestekoa dirulaguntzen plan estrategiko bat onartu edukitzia udalak. Berez gaina, plan estrategiko hori onartu gabe, dirulaguntzak ematea irregularra dalako. Baina arte, irregularidade hori egiten genuen, zestuan, irregularidade batzukin batea, esjakintasunagatik, edo beste arrazoi batzuagatik, txosten hortan hau atea egin da, beste gauza batzukin batea atea egin da hau ere, eta orduan, hau konpontzeko, azkenian, hau ogasun batzordean egontzat emana da, eta orduan, otu esan balitzeke, nahi zezate izuten bezala, gai ordenean hau sartzea pasa egin zaigu, baina, tramitera besteik besta, ogasun batzordean hitz egin dugu eta erabakitakoa, osoko bilkurak erabakitzeatik, eta kontu hori azkenean dirulaguntzen plan estrategikoa onartzea restuako da. Eta horren arabera, ematen ditugun dirulaguntza guztiak, bai gainontzeko elkarte, kultur, kirol, musika, elkarte guztiak ematen dizkien dirulaguntzak, ditugun hitzarmenak, fiskat regulatuta ditugu jatea. Orduan, hau boskatu emeko genduke, eta orduan, puntu batek, beste agazte, basun batzortean gatu hau lako, boskatzen dugu, beste gabe. Dirulaguntzen plan estrategikoa onartzearen alde. Hauka, Javi, ez duzu boskatu, pentsatu dut, astentzioa? Ez duzu esagutzen kontua, ez dauka datori boskatzeko. Batean harrapetu nahi, eta ez dakit orduan, ez dakit edan ez, ogasun batzordean hitz egin zen, ogasun batzordetik pasatu. Nik ez. Zugetza hori ogasun batzordean. Normala. Egun, astentzio. Amarraldeko eta astentzio batekin edo hartu zaten ematen da. Eta, azkeneko puntua ez dakit, erregu galdera, norbanakoak, bate batez erregu baldin badaka. Ez da honez, amaitu ematen dugu, eta osoko bilkura, eta, otsailaren